Arren egitura bi eratara erabil daiteke. Adizki jokatuekin eta adizki jokatu gabeekin. Adizki jokatuekin erabiltzen denean, aditz laguntzaileak ene atzizkia hartzen du eta ondoren arren jartzen da. Josemitera joango garen arren ez dakigu eskalatuko dugun. Eguraldiak eman behar digu baimena. Adizki jokatu gabeekin erabiltzen denean, arren, aditz partizipioaren atzean jartzen da, besterik gabe. Josemitera joan arren, ezakigu eskalatuko dugun. Eguraldiak eman behar digu baimena. Bestalde, mendeko perpaus gehienetan bezala, menderakuntzaren marka bukaeran jartzen da behin eta berriro eskatu dio dan arren, ez du zentimo bat ere eman nahi, zeken alakoa. Eguneroko Euskara mintzatuan, forma jokatu gabeak dira erabilienak, batez ere, etorkizuna adierazteko. Forma jokatu gabeak, pertsona zein aldi guztietarako balio du. Amaika aldiz erori harren iritsiko gara gailurrera, ziurregon. Egundoko egarria pasa harren bizirik aterako gara, ez izan zalantzarik. Eguraldiona aldi harren badakit sekulako beroa pasako dugula. Naiz eta egitura Arren egituraren baliokidea da, baina arren espezala naiz eta perpausaren hasiera-hasieran kokatzen da. Naiz eta material guztia prest daukagula uste izan, seguru nago zerbait haztuko zaigula. Hori familia honenetan ere gertatzen da. Naiz eta krokixa buruzikasi beti izaten da usteka beren bat. Horixe da in zuzen ere gakoa. Naiz eta eskalatzeak lehentasuna izan, gustatuko litzaidake Los Angelesera joatea. Egun bat besterik ezpada ere. Naiz eta harren bezala adizki jokatuekin naiz jokatu gabeekin erabil daiteke. Naiz eta primeran prestaturik joan, urduri gaude. Naiz eta primeran prestaturik joango garen, Urduri gaude. Ba, ere egitura ere perpaus kontzesiboak egiteko erabiltzen da. Aditz laguntzaileari edo trinkoari ba aurrizkia erantziz eta ondoren ere lokalua gehituz eratzen da. Itz batean esan da baldintza jokatua gehi ere lokailua. Gaixorik banago ere, joan egingo naiz jose mitera. Diru guztian eronek jarri behar badut ere, joan egingo naiz jose mitera. Baldintza jokatu gabeak ere erabili ohi dira perpaus kontzesiboak eratzeko. Horretarako nahikoa da baldintza jokatu gabeei ere lokalua erantzea. Dena dela, lehenago ikusi dugun ba ere egitura da alde handiz erabiliena. Gaixorik egonezkero ere, Joan egingo naiz Jose Egazkinak berrogei urte izatekotan ere, joan egingo naiz Josemitera. Aditz partizipioari agatik ere egitura erantzi ezkero, perpaus kontzesiboa lortzeko bidean izango gara. Egitura hori iparraldian erabiltzen da nagusiki. Pareta benetan erraldoie izanagatik agatik ere, orain goz, ez diot beldurrik, gero izango dira kontuak. Beso luzeak edukiagatik ere, ez du harinago eskalatuko. Ta edorik atzizkies osatutako partizipioa berbialari, ere gehituz, perpaus kontzesiboak lortzen dira. Ikus dezagun. Mesedez eskatuta ere, enuke galduko Josemitera joateko aukera. Arriskurik baduela jakinik ere, joan nahi dut. Gogor aritu naiz prestaketa lanetan. Gabe ere egitura ezezkoetan baino ez da erabiltzen eta adiz partizipioaren atzean kokatzen da. Ikus dezagun. Aitarekin egon naiz. Ezer esan gabe ere, badakit zer pentsatzen ari den. Erotuta nagoela alegia. Entzun gabe ere, badakit zer esango didan aizpak, kontuz ibiltzeko, etxean oso osorik ikusi nahi nahuela berriro. Denborazko lalarik egiturari ere lokailua gehitzen badiogu perpaus kontzesiboak eratzeko egitura lortuko dugu ba ere egituraren baliokidea dena Edozer gertatzen dela ere ez larritu behar lasaitasuna eta zuhurtasuna adiskide onak dira gunelarrietan Edozer gertatzen bada ere ez kara larritu behar larri zerbitzuei deitu eta kitu.